kendu dugu ja zientzilariaren bata, eta hementxe gaude gaur kirolarekin hasiko dugu saioa, Eskoziatik notizionak etorri direlako sokatiran munduko txapeldunak euskaldunak dira. Gabon Itxaro. Gabon, ez ditzu. Hala da, ez da, bai mutilak, bai neskak? Bai neskak, nik kasu honetan emakume batzukin izan naiz, badaiotz sokatira taldekoekin, hauek arabarrak dira, gasteiztarrak, eta Eskoziako munduko txapelketan bi urrezko domina lortu du talde honek, 480 eta 520 kilotan. Posaren posaz daude, jakina. Mutilak lesakarrak. Lesakarrak. Gaurkoan tokatu ziz emakumiena joatia, gaur nahiz mutilena, lesakarun abiatu beharko nintzen, arabara joan naiz, eta konkretuki esateko abetsukoko kiroldegira, bertan entrenatzen bai dute hastian hainbatetan 3 bat bider elkartzen die, eta hainbat ordu, makinatxo bat ordu, antxe biltzen die, soka tiraka, polearekin, entrenatu batez be polearekin egiten dutelako. Entrenamentuan izan nintzen, antxe polearekin ikusten, nola entrenatzen zuten, era berean ikusiko duzue txapelketako irudiak, eta batez ere garrantzitsuena emakume hauen aurpegian nabaritu behar dugu, zelako pozik etorri dien eurak Eskoziatik. Bueno, bai, egia da, ez genuela espero, orain dela 2 urte egin genuena berriro egitea, eta azkenean gauzak ondo atera dira, eta lortu dugu, eta berriro munduko txapelduna gara 2 pisuetan. 2 pisuetan gainera, ez? Eta Eskozian jokatu da munduko txapelketa, zuek 2 domina lortu dituzue, ez dakit oso onak zaretelako, edo aurkaririk ez duzuelako izan, edo... Asko entrenatu dugulako, aurten, bai, hori da. Garbi, hitz egin. Bai, hola da, ez dago sekreturik hori bakarrik, asko entrenatu, hori da. Dena den, aurkari zailak izan dituzue? Gogortzuenak, txinatarrak, txinataipeikoak, eta holandarrak, eta japoniarrak. Da gaztedikoak, bai. Gaztedikoak, bai. Gainera aurkari gogorrak eta zuzenak. Bai, fijo. Irabazi egin dira. Bai. Lehen, komentatu dira zuen urtiak dira 23 urte bitxartera, eta 10 bat bebai badago talde honetan, ez? 2 urteko atxedena hartu, amatxo izateko. Bai, horrela izan da. Primeran gainera, ez du ezer nabaritu, hori tabu hori kendu behar dugu. Emakumea ondo gaude umeak eduki baino lehen, eta gero ondo edo beto, inkluso. Eta hemen dago, ez? Hemen sufritzen duena zein da? Atzean dagoena, ero aurrian dagoena? Guztiok sufritzen dugu. Bai. Eta hemen, ez dakit, indarra egin gabe egon zaitezke, edo derrigorrez danak egin behar duzu indarrak egin dagozteko? Danak, hemen indarrak, hemen hankak dira garrantzitsunak. Hankak. Indarra egiten dugu hankekin. Saiatzen gara. Indarra hankekin. Azok uste daui eskuetan, besuetan euki dirala, geixau hanketan, eh? Hanketan geixau. Eskuetan eutxe egin behar da soka ez mitzeko. Baina indarra atzeraka hankakin egin behar dago. Batzuk uste dute, kirol hauek ez diela emakumientzat. Hori uste dutenenei zer esango zenien? Frogatu beharra dagoela. Hombre, dominak eskuen okinda gizonezko askok ez dutela lortzen dabe emakume askok eta... Gizon batzui aurre egiteko presa eman zinateken? Bai. Irabazi izan buru. Bai. Izanak gara, izanak gara. Ez dugu esango nori, baina... Bada espada. Ze barriak,